Oso ariketa polita daukagu hemen. Begiratzazue, gauzatu zirkuitua bi kontrol sarrerako multiplexoreekin. Bale, hau azkenerako utziko dugu. Orain egin beharko duguna da, ariketa ondo ulertu. Ja, zirkuituaren eskema hementxe duzue. Lau sarrera eta ben kontrol batzuk. Beraz, kontrol ariketa. Hori argi izan, Horren beste sarrera ditugunean, hemen karnofak ezin dira egin. Kontrol ariketa bezala egin beharko dugu, egiataula hauen arabera. Bale, ulertu dezagun ariketa. Hor daukazuzek testua, hemen esaten dutena, nahiko azkar joango naiz, Hemen, irteeran izan beharko ditugu, sarrerak, hauen arabera, sarrera hauek eskubiruntz desplazatuta. Horrek esan nahi du, bit hauek horrelaxe duala, mugitzen direla eskubiruntz, horretza, gero egia taulan ikusko duzu. Eta hemen ateratzen dena, pues, jarriko da hemen, bale. Gero, ezkerreruntz, bit bateko desplazamendua. Eskubiruntz beharrean, ezkerreruntz orduen izango dugu desplazamendua, eta hemen ateratzen den bita, plup, hemen jarriko dugu, zikbikoa denez. Gero, sarrerak aldaketa gabe irteeran, beraz, beste aukera bat izan behar da, kontrola hauen arabera, hemengo datua, hemen izatea, gu nahi badugu. Edota, sarrera alderaztuta izatea, hemen izatea, hauek denak alderaztuta. Hau da, lau gauza ezberdin egin beharko ditu zirkuito honek, kontrol sarreren arabera. Ordene, bi kontrol sarrera behar izan behar ditugu, eta kontrol sarrera ariketa denez, urrengoa egiteko egia taula. Gogoratzazue, kontrol ariketa denez, egia taula nola izan behar da? Ba, beti kontrola jarri, ze bat. Eta Z0, zeren lau gauza ditugunez, bi bitekin nahikoa izan behar da egia eta lau gauza horiek egiteko. Kombinazio guztiak, 0, 0, 0, bat, bat, 0, bat, bat. Zuek jarri hemen, zuek jarri orain, hemen, zirkuituaren irteerak, gogoratu, kontrolak, aukera guztiak, eta irteerak. S, S1, S2, S bat, eta S0. Listo, hauxe da, zirkuito honen egia taula. Naiz da, 6 sarrera izan, horrelaxeko egia taula txiki izan behar dugu. Zeren hemen sartu behar dugu, orain zirkuitak egiten duena, baina izkiekin. Goazen, eskubiruntz bit bateko desplazamentu ziklikoa nahi dugu egitea zirkuito honek, adibidez, kontrolak 0 eta 0 direnean. Ba, egizu zer dan desplazamentu bat eskubiruntz, ba, bit hauek eskubiruntz salto bat izatea, hau hemen jarri, hau hemen jarri, hau hemen jarri, eta hemendik ateratzen dena hemen jarri. Bale? Horixe da ideia. Orduen, S2 izan behar dugu, barkatu eskubiruntz E2 egon behar da hemen, E2, S2an, bi egon behar da S batean, eta E bat hemen, eta E0 hemen. Bale? Ezkerreruntz, bit bateko desplazamentua. Bitak horrelaxe mugitu behar dira, eta beste hau, onutza. Orduan, ezkerreruntz hemen 0 izan behar dugu, bat, bi, eta ateratzen dena 3, hemen izan behar dugu. Vale? Eskubiruntz, ikustazue, E2, bi bat eskubiruntz joan dira, eta hau pakontza. Ezkerreruntz, pues, E2 atera da, eta onutza, eta beste hauek ezkerreruntz. Vale, bestela, ere nahi dugu, ezabatu behar ditut hauek, zer gehiago, nahi dugu, sarrerak aldaketarik gabe transferitzea irteera. Adibidez, kontrolak direnean bat 0, ez dut esaten, Baina guk aukeratu dezakegu, bat 0 direnean, nahi dugu, irteeretan sarrera egotea aldaketarik gabe. Orduen hemen, E3, E2, E1, eta E0 izan beharko egunuke. Sarrerak irteeran izan behar ditugu. Eta azkeniko aukera, alderaztuta izatea. Adibidez, kontrolak bat direnean, demagun ditugula sarrera guztiak alderaztuta. Eta E0 alderaztuta. Hemen duzue zirkuito honen egia taula. Nahiko arraro da, zaila ulertzeko, 6 sarrerekin, baina kontrolarik eta denez, horrelaxeko egia taula simplea. Zirkuito hau egiteko, ez badute eskatuko multiplexorekin, nola izango zen, hemen eskatzen dute, idatzi ekuazio logikoak. Ba, horrelaxe egin beharko dugu zutabe bakoitzaren karnofa ez dauka zentzurik, egin beharko duguna da, funtzioak atera, bakoitzarenak, S3 da, ze izan behar da. Pues kontrolak 0 eta 0 direnean, 0 nahi dugu irteeran. 0 nahi dugu eskubiruntz desplazamentua. Vale, kontrolak direnean C bat, 0 bat, marra gabe, nahi dugu E2 izatea. E2 izango zana. Edo, direnean bat 0, kontrolak direnean bat 0, nahi dugu E3 izatea. Azpi 3. Edo, bat direnean, C bat, C0 bat direnean, marra gabe, orduen, E3 marra. Zeren orduan nahi dugu alderaztea. Eta horrelaxe egingo genituzke denak. Bale, egingo dut beste denak egingo ditut, gero zuek
Ez berdina dira, ez barkatu. Esatenak egin behar ditut, bai. Orduen, S2, kontrolak direnean 0,0 nahi dugu E3 erakustea. Edota denean 0, bat nahi dugu E1 erakustea. Edo direnean bat 0 nahi dugu E2 edota direnean bat marra gabe nahi dugu E2 marra. S1. Kontrolak direnean 0,0 nahi dugu E2. Erakuste. Edo direnean 0, bat nahi dugu E0. Edo direnean bat 0 nahi dugu E1. Edo direnean bat marra gabe nahi dugu E1 marra. Eta azkenik S0. Kontrolak direnean 0,0 nahi dugu E1. Edo direnean 0, bat nahi dugu E3. Edo direnean bat 0 nahi dugu E0. Edo direnean bat nahi dugu E0 marra. Listo, hementxe daukagu zirkuitu eginda. Hau marraztu dezakegu. Hoi dako duzten dut. Nahi baduzue praktikatu eta hau izango zen hau zirkuitu egiten duela egiataula hau. Bale, baina zer eskatzen digute? Multiplexorak erabiltzea. Big control dituzten multiplexorak erabiltza. Ui, ariketa berria, nola egin hau multiplexorekin. Bale, marraztu behar dut multiplexorea lehen da bizi. Multiplexorea. Big controlekoak ez da, eskatzen dute hemen izan behar digu big control. Nola esango diot? Z bat. Eta Z0, badirudi horiek erabiltzeko. Bi kontrol baldin badaude honek hauek lau sarrera kontrolatzen dituzte. Eta irtera bakarra. Irtera, irekoa. Eta sarrerak, input iazpi iru, iazpi bi, iazpi bat, eta iazpi 0. Eta hauen arabera, 0,0 denean, hau jartzen da hemen. 0 bat, itxoin, nola egin ditugu, goian 0ak, ez da? Klasean teorien klase egin ditugu beto, I0, I1, I2, eta I3. Eta da, 0,0 direnean, hau onutza. 0 bat direnean, hau onutza. Bat 0 direnean, hau onutza jartzen da, eta bat direnean, hau hemen jartzen da. Eta honen egia tabla ere jarriko dut. Bale, bakarrik gogoratzeko. Eskatu digutenez hau erabiltzea, eta gainera eskatu digute horrelako lau erabiltzea, ez? Ez, horrelako nahi ditugunak erabili, eta honen egia tabla jarri behar dut. Ia, honek zer egiten du? Kontrolen arabera, 0, 0, 0, bat, 0, bat. Irteeran zer daukagu? Ez daukagu 0, 0 direnean input 0, 0 bat direnean input batean daukaguna, input bi, eta input iru. Input iru kontrolak bat direnean. Orden, nola arabili dezakegu? Hau egiteko. Bale, hau daukagu. Bakizu nola egin behar dugun? Begiratzazue, ia ikusten duzuen horrela, kontrolak berdinak baldin badira, honek hau egiten du, iatuko hau erabiltzen dudan. Begira, hau hartzen badugu, eta hau jartzen badizuet hemen gainean, ikusten duzuen za. Kontrolak kombinazio guztiekin, eta irteeran hori daukat. Hau da, ikusten duzue, multiplexore horren egia taula honen oso antza handia duela. Ikusten duzue? Nik sarrera hauetan jartzen baldin badut sarrera horiek, adibidez, hau beharrean jartzen badut E0, hau beharrean jartzen badut E2, hau beharrean jartzen badut E3, edo input horretan jartzen badut orain E3 alderanztuta, ikusten duzue gauza berdina dela. Hau da, hau egiten badut, hemen jartzen badut E0, hemen jartzen badut E2, hemen jartzen badut E3, eta hemen jartzen badut E3 marra, honek hau egiten duenez, guk nahi duguna egiten ari du. Ikusten duzu? Erabili beharko dugu zutabe bakoitzarentzat horrelako multiplexore bana. Eta bakoitzaren sarreretan sartu behar dugu guk nahi ditugun
sarrera horiek. Hoixe da ideia. Orduan, hau horrela utziko dut, eta marraztu behar dut lau multiplexore, hemen behar ditu delako lau zutabe, lau multiplexore, behar kopiatuko dut, bai, kopiatuko dut, hau. Hemen txe, ja. Horrela xe. Ben bat, hauken du behar ez, utziko dut, bai. Bai. Bat, bi, hiru, eta lau. Eta lau, hortxe. Eta zer egin beharko dugu? Begira, ikusi dugu, honi konektatzen baldin badizkiot sarrera hauek, sarrerak, zirkuituaren sarrerak, direla, hiru, bi, bat, eta zero. Honi konektatzen baldin badizkiot sarrera hauek, hemen jartzen badut zero. Hemen jartzen badut bi. Hemen hiru. Eta hemen hiru alderaztuta. Lortu dut hemen hiru irteeran nahi duguna. Uste dut, egingo ditut konexioak? Venga, ja. Zegin nola geratuko diren, asko izango ditugun edo. Esan dugu, zero. Ba, horrutza. Hemen ebi. Hemen ebi. Hemen eiru. Eiru, eta hemen zero alderaztuta. Orduen, alderaztu behar dut. Not, ate batekin. Zuntza, zero. Listo, horrelaxe, konektatuta sarrera hauek, honek egiten du S2 irteeran nahi duguna. Bazen hontza. Bigarren multiplexorea konektatu behar dugu S2 nahi duguna egiteko. Hemen E2 jartzen badugu. E2, E1, E2, eta E2 alderatuta. Bazen, E2 dagoela hemen, akatzen bat egiten badu, lasai, E2 horrutza. E1. E1 hemendik pasatzen da, zola xertzen badut. E1 horrutza. E2 pasatzen dela hemendik. E2. Hau hementxe, eta E2 alderaztuta. Barra jata zaigu, E2 alderaztuta, hemen adibidez. Hortxe. Honutza, hirugarrena erabili behar dugu, S1 eta hausi izango zen, esan bezala, S2 irtera. Hemen hau konfiguratu behar dugu, hemen irteran S1 izateko, za? Bai, hau txukuna jorak dugu, S2. S2. Hemen jarri behar ditugu, S1ekoak. E2, E0, E1. E2, E0, E1. Konektatzen baldin baditugu, eta E1 marra nahi duguna egiten nahi da. E2, hemen. Hartu behar dugu, E2, E0, hemen txe. E0, E1. Adibidez hemendik. Bai ez, E1 eta E1 alderaztuta. E1 alderazten badut. Not batekin. Gainera ariketan esaten digute notarik ateak erabilitzak egula. Eta azkenekoa, ja, bukatuko dugu. E1, E2, hemen. E1 konektatzen badugu, hauen arabera, hori egin dugu. E2, E0, eta E0 marra. Venga, hau zen, E1. Nun zeilen, E1 hemen. E2, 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 hemendik. E2, E0, E0 hemendik.
E0, barkatu. E0 hemen. Hemen marra hau, E0 marra hemen dagoela. Listo. Listo. Sarrerak horrela egon barko dira, hauen ordenak horrela izateko, kontrolen arabera, hau dena egiteko. Eta zer geratzen zaigu? Pues kontrolak, zirkuituaren kontrol hauek C1 eta C0, hemen konektatzea, eta multiplexore guztiei konektatzea. Izango genituzke, onutzaino, C0 onutza, C0, horrela badabiltzate guztiak, kontrol berdinekin, gauza berdina egiten. Ia, hau, horrela xadibidez. Ikusten ez da, eta hau ekarriko dut C1 onutza, C1 onutza, eta C1 jaba dago hemen. Epa. Hau izango zen, zirkuito bera, goiko zirkuito bera egiten duen beste zirkuito bat, multiplexoreak erabilita. Egia eta guzti hau egiteko. Ados, harik eta polita, aurrera.